edo memoria guztiak dire bardinek. Baldau hierarkiarik memorien artean. Honan, batean, etortzen diren galderak, gaia ikusita, ezta? Guk normalean, memoria historiko esaten dugunean, beti gerraren kontuak dakarguz burure, baina memoria hori baino zabalagoa da. Joseba Sarrendiaren eskutik, hartuko dugun berbaldi hori, sakonduko dauz, hartuko dauz ardatz desberdinak. Joseba, persona oso ezaguna da, goian ilustre hitza erabiliot, da mantentzen dut. Euskal Herrian, kultura munduan erreferentziazko personen artean bat Joseba dugu. Gainera, bere bizitzak eta bizitzak ekarri dutuzan historietatik 31 urte erbesteratuta egon da, eta kanpoko atalaiatik egin dau bere irakurketa bat, Euskal Herriari buruz, Euskarari buruz, gure memoriari buruz, guzti horiek ia gaur zelan kontatzen dituen, eta nik ez dut luzeago egingo bere aurkezpen hori. Idazle bikaina, genero asko erabili dituena, sari asko jaso dituena, pentsalari bikaina baita ere, eta gaur guk hemen bereziki pentsalari moduen eta ekintzaile moduan ekarri dugu. Ez dugu ekarri bereziki idazle moduan. Orduan beste barik, labur, gero partido badakogu, orduan Josebari berbea, aurrera Joseba. Ekarri doaz papel pilo bat, oin gaia proposatu zienean pentsona ban hartzea idatzita naukan testo bat aspaldian hori 15 urte edo memoriari buruz da memoria fisiologiaren aldetik psikologiaren aldetik eta ikuspegi filosofikotik eta gauza oso bizkat komplikatua eta papelak itxiko dudaz unibertsitaterako edo. Edo orduan, ikusita zer egin dugun da hori, memoriari buruz nik sarrera moduko bat ingo dut, gero denon gauza da memoria eta elkarrizketa bat zabaltzeko, ez da, nahi baduzu. Edo orduan, gauza bat esan gureko nauke hasteko, memoria oso gauza ahula dela. Moten dau, dena dukagula memoria geurekin doala edo nora, baina memoria oso gauza ahula da, eta nik ikusi dut kaso askotan, ze galkorra lan, ez da. Anedota batek egingo dutzuet, urrinekoa da, kanpoan bizi izanaz da memoria galera kasu asko ezautu ditut, baina bat espliko gotzuet dolan barre pixka daiteko, ez da. Ni orduan guan bizi nintzen, eta neskalagun bat neugan erizaina, eta neska hori hasi izan buruko minaz bueltatzen arratzaldeetan etxera, zaindu bihaban kolali hauken gizon bat. Guan mediko la familia deitzen zen egitura bat zegoen, mediku batek eta erizain batek zaindu bihabien 100 familiako espazio bat. Eta horko kasu berezia, bereziki atendidu bila bezan. Neska egun bartzan ordu bete egunero ekolalia hauken gizon batekin. Ekolalia da esaldi bera, errepikatzea behin eta berriro, eta hori oso molestu da. Eta bueltatzen zen buruko minaz, urduri eta hori etxera, ez da. Eta hola egunero bueltatzen zen, igual pasatu gabe zen, igual 6 hilabete hori ekolalia horrekin eta halako egun baten, ni unibertsitatean biarraiten abandu, unibertsitateko lankide batzuk, linguistikako irakaslea ziren, eta ez hostien ezautua biela neskalagun hori, gaixo hori bizitatzen joan zirelako, eta nik esan nima, zertik, zetan aurkezari bat. Da medikuek eskatu gaben,
esaldi hori, ekolalia, esaldi, errepikatzen zen esaldi hori, medikue jakin gura ban, hizkuntza artikulatua zen, edo soinua ziren beste barik. Ze esan berbarik ulertzen, eta jakin gura ben hizkuntza batekoa zen, edo hizkuntza, edo soinu zarata zen. Eta orduan, nire unibertsitateko 3 linguista joan ziren, talde bat osatu eta analizatzen hizkuntza hori. Da nahi preguntago notzen, neskalagunari pregunto notzen, eta gizon horrek ez daki, familiak ez daki hizkuntza den edo soinua die, senalabak ez daki zer da, baina gizon hori nondik etorri da, esaten da bizkaino dela. Guan bizkaino ez da bizkaikoa, da euskeraz egiten dauena, edo euskalduna esan gure dago bizkaino hitzak ez da. Eta, ni pentsona, bizkaino zen da pregunto notzen, eta ze apellidoiko da Mugika, ez da? Baina, nien nintzen euskalduna, zina nintzen presenta euskaldun moda, eta, enaban ezerra zen, ez da. Eta, paseu zan denbora, da unibertsitateko talde hori, hizkuntza zen ala ez analizatzen egien talde hori, joan zan, konsulta, grabazioak egiten, protokolo luze bat egia bien, eta halako baten ez hostien erabakia biela ze hizkuntza zen. Da ez hostien erabakia bila medikuari ez hotzien hizkuntza kaukasiko bat zala, gizon horre berroita bena. Eta ni pregunto notzen irakasle horri eta zeitik, Mujik hitzan campesino dela hizkuntza kaukasikoetan, ezta? Nikolás Gogol eta Solzhenitsyn eta Tolstoi eta novela guztietan agertzen da, campesino esateko Mujik. Eta orduan, hizkuntza kaukasiko, ez egitela zein zan nolan konkretu, baina hizkuntza kaukasiko bat zala, ezta? Nik ezin hotzien esan, ezin hotzien korregidu, eta holan gelditu zen. Eta neskalagun hau egunero bueltatzen zen etxera buruko minen itzelarekin, ze gizon hau esaldi bere errepikatu eta errepikatu. Gandi denborara etorrezan nire lagun bat bizitatzen. Da eskatzetik, hasi izan zoz edari bat prestatzen, eta ez osten eskatzetik neskalaguna salan dagoela, zaben hartu hau eta ekarri ez dakizet. Hartu eta ekarri, eta orduan nire neskalagunak ez oste, eta zure lagunak ze hizkuntza hitz egiten dago. Eta nik esan hotzen bable. Ez? Zeus errezatiarren asturiano, esan ez da bable. Zezien nautzen egia esan, eta orduan bable, eta hau gizon hau bable zera, ez alda ia bere esataban hartu eta ekarri hori errepikatza bat epora guztia. Eta gelditu zen, bable moduan, familiak, unibertsitateko komisioarentzat hizkuntza kaukasiko bat berroita ban, nire neskalaguna gelditu zen pentsatzen, bable berbeita bela, eta handik urte betera edo hile egin zen zer hori izan. Eta bere semela bat ez egizien ezer gizonari buruz. Zinkapaz izan ziren esateko hizkuntza berbeita ban ez da. Eta hori, da nire ustez ejemplo bat, memoriaren ahultasunarena, ez da. Eta nire bintzat ikusi dut Euskal Herritik Euskalduna, Euskalduntasuna eta gure patzen dugu hori, eta diaspora eta 8. provintzia, baina Euskal Herritik salbuespen gutxirekin, da espada hola zirkustantzia berezi batean, adibidez Boizen edo Estatu Batuetan eta gertatzen diren olako burbuja batzuen salbuespenarekin, Euskaldun izatea galdu egiten da belaunaldi bakar batean. Eta hori, ejemplo moduan ipintze dut. Eta orduan,
Bueno, kontzeptu batzuk esplikatu, planteatu nahi dituz, gero ni proposatu nahi dizuedana da, elkarrizketa bat gauza hauei buruz, ezta. Baina kontzeptu batzuk aipatuko nituzke memoriari buruz, memoria esaten da, baina gauza diferenteak aipatzen dira, ezta. Bata da, memoria izateko oroimena deitu daiteken euskeraz, memoria izateko ahalmena edo gaitasuna, ezta. Memoria esaten zaio baita ere, oroitzapen piloari, ezta. Peio Erretak esaten zuen, burua dela oroitzapen almazen bat, ezta. Orduan oroitzapen akorduen almazen moduko bat modan funtzionatzen du memoria, baina berez da, kapazitate hori sortzeko memoria, ezta. Beste bada almazena, biltegi bat, eta beste memoria deitu daiteke akordu konkretuak, ezta. Eta normalean esaten da memoria individuala dela, pertsona bat daukala memoria, ezta? Eta memoria dela iraganeko gauza bat, ezta? Bueno, nik esango nuke gauza biak oso faltsua direla, memoria ez da individuala, memoria kolektiboa da. Memoria jendearen arteko harremanean sortzen da. Normalean inork ez dauka memoria berari bakarrik gertatutako gauza batena. Memoria beti intersubjektiboa da, jende diferenten memoriak batu egiten dira, elkarrizketaren bidez, eta memoria konpartituz hasten da, ezta? Eta memoria ez da iraganeko gauza bat, memoria ez da iraganean gertatzen. Eukin genken memoria bat, umetakoa, baina memoria hori orain produzitzen da, ezta? Osa da momentu honetako gaurko fenomenoa da. Memoria presentea da beti. Eta memorian lotzen da iragana eta futura ere bai. Normalean, memoria guk esate baterako gogoratzen dugu zerbait beti etorkizunera begira. Ezta? Zerbait gogoan dugunean, duela 20 urteko gauza bat, lotuta, gaur produzitzen dugu memoria hori, eta referentzia iraganekoek ditu, eta proiektu moduko bada aldi berean etorkizunerako. Normalen izaten ditugu memoriak, gogo batekin konfunditzen ditugu, eta proaktiboa dira, etorkizunerako etorkizuna proiektatzen dira, ezta? Adibidez, ez dakit, hizkuntzarekin ditugun oroitzapenak diman umetan, jendea euskalduna zela, euskaraz egiten zuena, normalean gaur dugu oroitzapen hori eta proiektatu egiten dugu etorkizunerako. Oroitzapen hori duen pertsonak normalean oroitzapen hori izaten du, nahiko lukeelako etorkizunean diman euskaraz egitea. Asmo hori ez daukanak ez du memoria hori buruan. Ezta? Orduan hori eta hori idea bera, ezta? Memoria ez da iraganekoa eta ez da individuala, da presentekoa, etorkizunekoa eta kolektiboa da. Eta jendearen jende arteko harremanarekin zerikusi handia dauka, ezta? Eta nire ustez horrekin lotu behar da beste idea bat, eta da memoria kolektiboa, ezta? Osea, memoria normalean produzitzen da modu kolektibo batean, ez da egia praktikan memoria individualak eta
modu individualean desarrotzen, hemen intersubjektiboak dira, eta talde bati buruzkoak izaten dira, eta beste alde batetik, hori deitu daiteke memoria kolektiboa, ezta? Eta orduan normalen memoria kolektiboa daia beti. Eta beste idea, kontzeptu zehaztasun bat egin nahi nuke, memoria kolektiboaren eta memoria historikoaren artean. Normalen pentsatzen da memoria kolektiboa eta memoria historikoa gauza bera direla. Baina ia antonimoak dira. Ze memoria kolektiboa da jendeak gogoratzen duena modu kolektibo batean, pertsona batek oroitarazten dio besteari eta konserbatzen da memoria, ezta? Eta memoria historikoa gauza oso diferentea da. Memoria kolektiboa galtzen denean, memoria historikoa sortzen da. Ezta? Memoria kolektiboa dagoen artean ez da oroitu beharrik, ezer ez da idatzi beharrik hori buruz, ze jendearen bizitzan eta harremanetan dago errealitate bat, ezta? Eta memoria kolektiboa desagertzen denean orduan bai historia behar da. Eta hortzen da, errealitate hori bizi izan ez duen pertsona bat eta idazten du historia bat. Historia normalen idazten da memoria kolektibotik oso aparte. Eta gerra batean adibidez, historia idazten du irabazi duenak, ezta? Afrikan kontatzen dute, afrikanoek ez dute euren historia ia inoiz kontatu. Eta eurek Afrikan esaten da, Lehoi ehizaren Lehoi ehiza historia kontatzen duela, ezta? Lehoiak ez duela aukerarik ehizaren historia kontatzeko, ezta? Eta historia, bestelako historia, giza historian gauza bera gertatzen da, ezta? Galtzaiek, normalean, aukera oso gutxi dute historia kontatzeko. Minorian daude, baztertuta daude, eta normalean, irabazleen historia nagusitzen da, ezta? Eta euskaldunen kasuan, evidentea da, gure historia guztian erustez, itxura aldatuta dago, eta guk asumituta dago, bintzat daukadan gogorapena gerra denborari buruz, da gure zarrei buruz esateko, da 70ko hamarkadan euskaldunak hasi ginenean konturatuta, diktadura amaiera horretan zerbait egin behar genuena, eta zena, gu pentsatzen genuen zerotik hasten ginela, ezta? Eta aurreko belaunaldiak inutil batzuk izan zirela, ezta? Eukin genuen jarrera guztiz alanista, pentsatzen genuen derrotatuak izan zirelago gerra zibilan eta aurreko gerra guztietan, aurreko euskaldunak ez zutela ezer egin, eta Gabriel Arestirekin eta besteekin, euskera batuarekin, zerotik hasi ginen maila guztietan, hizkuntza aldetik, politika aldetik, eta asumitu genuen, diskurso dominantea, adibidez, ejemplo konkreto bat ipintzeko. 70ko hamarkadan politikara sartu ginenak, pentsatzen genuen Sabin Arana racista bazala, txotxolo bat, racista, eta gero gauza, eta hori gu sinisten genuen 70ko hamarkadan, eta gaur egun korreo egunero esaten dau, eta denok sinisten dugu, ezta? Espainiako jakin behar da, Sabin Aranaren kontestua. Espainiako legedian esklabutza abolitu zen 1880an. Sabin Aranak planteamendu abertzaleak fundatu zituen denbora berean. Orduan,
nola esango dio Correok edo historiografia espainolak Sabino Aranari razista dela, argumento razistak erabiltzen dituela, Espainian ia esklabutza legala bazen. Ezta? Eta Sabino Aranan testuak irakurtza besterik ez dago, ikusteko Sabino Arana dela oso anti-espainola. Anti-espainola eta erabiltzen dituela espainolen kontra argumento razistak. Baina argumento razista horiek orokorra direla momentu horretako kulturan, ezta? Kultura eskumakoan, da kultura espainol ofizialean, ia legala da oraindik esklabutza adibidez, baina eskerrekoan bai, darwinismoa da razismoaren epopeia, ez? Aldun boteretsuak jaten dagoela haula, ezta? Esplikatzen dago evoluzionismoak, ezta? Eta jende guztiak eskerrekoak ere asumitu zuten eta sozialismoaren eta anarkismoaren ideia nagusietako bat zen eugenesia. Arraza hobetu behar zela. Orduan, hau esplikatzen dizuet, punto konkreto horretan adibidez, Euskal Herriko Sabinianoen razismo hori kontestuan ipini gabe, momentu honetan adibidez, edozein artikulu anteatzen da Correo edo unibertsitateko estudio akademikoetan etori, kontestualizatzen da eta ematen da irudi guztiz kriminalizante bat movimentu abertzalearentzat, ezta? Eta hori ejemplo moduan ipini dizuet, baina nire ustez memoria, historia egiteko orduan gertatzen da orokorrean historia guztian, ezta? Eta nire impresioa da, gu daukagula memoria kolektiboa oso ahulduta eta historia oso euskaldunak inkapazak izan gara, tardatu 4 mende ortografian adoz jartzen, zatituta gaude geografikoki, zatituta gaude maila guztietan, eta adibidez inkapazak izan gara oraindik historia konpartitzeko. Historia herri guztiek daukate historia aldizkariak eta euskate historia konpartitzeko egunean, eta euskaldunak ez daukagu aldizkari bat historia konpartitzeko. Eta sekta modan fusionatzen dugu historia egiteko orduan, Fundación Sabino Arana dago historia gai konkreto batzuei buruz, lan oso onak egiten dituzte, baina oso modu partzialean eta zetaren nabarralde dago, gauza bera gertatzen zen, beste gai batzukin. Eta horrela dago, inkapazak izan gara, historia komun bat sortzeko eta lantzeko modu serio batean, ezta? Eta hori, eta bitartean, historia eta memoria eta nire ustez guztiz oso egoera txarrean ditugu, da beste ejemplo bat ipiniko dizuet, hemengo memoria eta komunikabide importanten aipatu nahi dizuet, beste adibide bat ipintzeko, el correo da hemengo moral politikoaren kudeatzaile, ezta? Eurek esaten dute zer nor da nona, nor da txarra, da moralaren zera. Eta correo gerra botina izan zen, ezta? Correo gerra botina izan zen, 37 udaberrian, Falangek konkistatu zuen Bilbo, ejertzito frankista, baina Falange izan zen
nagusi Bilbon, alkate ipini zuten Jose Maria Gaitza, eta kendu zioten PNV-ri Europako imprenta modernoetako bat zeukan PNV, ezta, Bilbon. Horri esker handitu zen aurreko hamarkadetan, eta prensa oso ona Euskadi Erdia piriko pilo bat atea zuten, eta lortu zuten lehentasun politiko handi bat horri esker, eta Falangeek sortu zuen imprenta botin de guerra horrekin Correo Español, eta pixka bat handik denborara Franco, que zuen nahi Falange bakarrik eukitzea halako periodiko importantea, eta behartu zituen juntatzera El Pueblo Vasco periodikoarekin. El Pueblo Vasco zen Urquijoren boletin elektoral bat 1910ko elizioetarako sortua. Behartu zituen izenea simulatzen Correo Español El Pueblo Vasco, eta bueno, esan dut, Correo dala botin da garra, ezta? Gerra Zibilean. Eta 2010ean, bizi izan nuen urte pixka berezia banan, ze hasi nintzen ikusten Bizkaian egiten zala edozer gauza, eta kartel handi bat hartzen da, Centenario del Correo, ezta? Eta Centenario del Correo nik esaten, Correo 1997an sortu zen, periodiko falangista bat, eta imprenta lapurtu eta PNV-ri, historiadoraren bat egongo da, esango dauena Centenario hori faltsua dela, ezta? Urte osoan, Bizkaian, ez zen egon historiagile bat, ez partidu bat, ez da lapurreta hori sufritu zuena PNV, ez zen kapaz izan, esateko publikoki, Centenario hori faltsua zala, ezta? Eta Correo ari zela zuritzen bere historia, ezta? Eta harrigarria da, ikusten dut adibidez, memoriaren ikuspegitik etorri, eta guztiz absurdo iruditzen zait, eta nire ustez abertzalentzat eta gauza lotsagarri bat, abertzalentzat eta eskerrekoentzat, eta euskal gizartearen 90%-rentzat, periodiko irakurriena, eta kultu neutroentzat hartzen dana, eta moderatutzat hartzen dana, eta moralaren administradore moduan hartzea Correo, ezta? Ze Correo, ez da egiten hemen kriminalizatzen da Sabino Arana motibo batengatik, eta beste batengatik, eta Txago beste batengatik, eta euskal historia guztiak kriminalizatzen digute, eta moral politikoa administratzen duen egunkaria, periodiko fascista bat izan zen, sortzez, eta ganera, imprenta lapurtu batean, ezta? Eta nire ustez, memoria oker ariketak egiten dituen etengabe, eta inorrez den, nire iruditzen inorrez dela gauza Bizkaian, behar bada daukan boteriagatik, da daukan influentziagatik, esateko egia, ez da. Ez dakit, planteatu ditut gai batzuk, ez da, da igual hoberena da elkarrizketa bat sortzea, ez da. Ez? Jarraitu dezak kontatzen puina baina. Galdera batan. Bai. Memoria desberdinak aipatu dozuz, eta memoria historikoari buruz oso gitxi. Zergatik da zuretzat importantia herri batek memoria historikoa indartzea?
Bai, nik esan dudana, eta nire ustez Maurice Holwes deitzen da, soziologo frantses bat, konzentrazio kanpo batean hil zen, da berak konsideratzen da memoria historikoaren teorikoa hori, ez? Da berak egiten dauen banaketa guztiz argi bat ez dugu egiten. Da nire ustez bai beharrezkoa da egitea nire ustez. Gauza bat da memoria kolektiboa, eta beste bat da historia. Eta memoria kolektiboa da gauza bizi bat. Memoria azken baten deno daukagu, eta ez daukagu gure memoria. Gurasoengandik jasotzen dugu memoria, gorputza jasotzen dugun bezala, eta memoria persona jaio eta hil egiten da, eta memoria jarraitzen du, eta badago kulturarekin konfunditzen da memoria, ezta? Eta kultura horrek iraupena dauka. Eta ez da egia gero beste gauza bat, memoria rekuperatu egingo dugu. Memoria kolektibo ez da rekuperatzen. Galtzen danean zerbait, hori ez dago rekuperatzerik. Mugika horren semeak, hilda gero mugika, hasi daitezke bilatzen, da erosi dezakete lauburu bat edo ez dakizak, baina hori ez da memoriaren errekuperazioa. Hemen euskera behin galdu ezkero, leku batean, hori ez dago rekuperatzerik, rekuperatuko dute beste hizkuntza bat. Baina hemen, euskera dauka ez da bakarrik gramatika bat, ez da bakarrik hiztegi bat, da doinu bat eta mundu bat. Eta hori behin galtzen denean ez da rekuperatzen. Osea, hor dago memoria kolektiboan kontinuidade bat eta kultura hori da, ezta? Da nire ustez, ahalegin etengabe bat egin behar da, mantentzeko memoria kolektiboa eta memoria zuzena. Historia beste gauza oso diferente bada. Ja, memoria galdu denean, galtzen da memoria, askotan galtzen da, eta frankismoak hil zuen memoria pila bat, 40 urte egon ginen eta frankismoa amaitu zen da desmemoria hori mantendu egin da. Eta orain bai, historiagile batek rekuperatzen ditu gorpuak edo rekuperatzen idazten du liburu bat, baina liburu horrek ez du rekuperatzen Osea, hemen adibidez, Euskal Herrian fijatzen bazarete, gure belaunaldia hasi zen zerotik. Baina Sabinoren organizatu zuen mugimendua eta mugimendu abertzale hori gerrar arte indartu zena, belaunaldi hori desagertu egin zen ja gure 70ko hamarkadan, 80ko hamarkadan, 20. mendean, ja horren, eta berriz hasi ginen euskaldunak zerotik. Da beste kriterio linguistiko batzukin, beste ideologia politiko batzukin, da guzti zerotik bezala. Da Euskal Herriaren desgrazietako bat da hori, gerrek edo ditaurek edo mosten digutela lortu dugun guztia aldiro, ezta? Franco lortu zuen, eta Franco Errepublikako belaunaldiak eta Euskal nazionalismoa abertzalea jertzaile dena, nire ustez movimentu presentatzen da, movimentu oso negatibo bezala, nire ustez movimentu oso modernoa eta oso indartsua izan zen. Baina hori hil egin zen, gerra zibilarekin da ondoko 40 urteetan. Gure belaunaldian akonplejatuta, pentsatzen genuen gure aurreko guztiak txotxolo batzu zirela eta ignorante batzuk eta inkapaz batzuk zer egiteko, zerotik bezala hasi behar izan genuen, memoria estadu dominante batek inposatutako memoria batengatik, ez da. Eta nire hau esaten du autokritika modan, denok moztu genuen aurreko kultura guztiarekin, ez da.
Eta nire ustez oso importante da kultura kolektibo hori mantentzea eta indartzea, baina izan behar da gauza bizi bat, ez da. Eta gu euskaldunak bizi gara oso nire ustez, honek Maurice Holboetxek esplikatzeko gauza bat zer den memoria kolektibo hori, ez da nola funtzionatzen duen. Da honek aipatzen du, berak kontzeptu bat esplikatzen du da kuadroak edo memoriak dituela kuadro batzuk, edo espazio batzuk desarrollatzeko. Kuadro bat da hizkuntza adibidez. Hizkuntza baten bizi bazara, memoria bat daukazu berez, jasotzen duzu, daukazu hiztegi handi bat, daukazu esaera pilo bat, hizkuntza horretan jasotako kultura handi bat daukazu, hori da memoria kuadro bat. Hizkuntza hori mantentzen bada, transmititzen bada, eta gurreko belaunaldiak egiten badu, kuadro hori mantentzen da. Hizkuntza galtzen bada, hori desagertzen da, gezurra da memoria mantentzen dela, simbolo bat mantentzen delako, edo esaera bat, espainolez hizkuntza galtzen da memoria altxor hori guztia galtzen da guztiz. Eta memoria kuadro asko daude, diferenteak ez da. Eta hori da, baina Holboetx honek esplikatzen dau, hori, behin galdu esker memoria ja historia azten da folklorea. Folklorea da, egon zen gizarte baten erruina moduko bat, ez da. Eta erruina batzuk, dauzkazu simbolo batzuk, arrasto batzuk, baina ez daukazu memoria bizi bat, ez da. Eta orduan nire ustez, zer gertatzen zaigu euskaldunoi? Estadu oso, bai iparraldean eta bai hemen estadu oso enemigoa ditugulako, ematen dugu gaizki dagoela esatea, baina hori da historikoki gertatzen zaiguna. Eta estadu frantsesaren eta estadu euskaldunaren helburu finkoa sortuz, behintzat nazio konstituzioak formulatu zirenetik, Frantziako konstituzioa eta Espainiako konstituzioa, da hizkuntza bakarra sartzea Frantzian eta Espainian. Eta dago, euskal kuadroien eta euskal memorian kontrako eraso etengabe bat. Eta diferentzia izan da, Espainian frantsesak hobeto kalkulatu duten nire ustez, eta ikusi zuten hasieratik, ez zutela errepresio gogorrik behar desegiteko kultura lokalak. Eta Espainian beti etortzen da bat-emat, ez dagoen hain seguru eta forzatzen duela errepresio gogor bat hizkuntza eliminatzeko. Baina errepresiorik ez dagoenean ere, intentzioa da desegitea zera. Eta nire ustez, zoritxarrez lortzen dute. Nire ustez, euskaldunek gure memoria mantentzeko, benetako memoria, hizkuntzaren adibidez, kuadro diferente asko dute, ez? Gerraren memoria beste gauza konkreto bada, ez da. Baina hizkuntzarena lortu dute. Ja euskalduna gaude egoera guztiz kolonizatu batean, nire ustez. Edozein hizkuntzatan klabea da monolinguismoa. Eta gure ikitamamek base baten gizarte edo espazio bat euskalduna. Guk ez dugu espazio euskaldunik, guk daukagu espazio erdaldun bat, espainolez deno jakin behar du derrigorrez, eta euskaraz egitea da bakoitzaren kapritxo bat. Eta guk herri batzutan badugu kapritxo hori. Orduan ikuspegi estatal batetik, gure memoria kuadro hori, hizkuntzaren aldean adibidez, deseginda daukagu. Ezta? Eta
observadore batek, igual gu beste ikuspegi bat edukin dezakegu, baina observadore objektibo batentzat euskararen bizitza oso labur izango da. Ze deno gara espainolak derrigorrez, eta euskalduna gara, abertzalea garen neurrian, eta euskara egiteko, esfuerzoa egiteko kapaz garen artean. Baina galdu dugu edozein hizkuntza daukana eta da monolingvismoa. Edozein hizkuntzak dauka poblazio monolingüe bat, euskaraz bakarri bizi dena. Guk euskaldunak galdu dugu guztiz hori azkenengo mendean, ez da. Gure aitik amama bentsat monolingua ziren asko, iparraldean asko, Nafarroan ere bai, eta hemen hogein azkenengo 70 urtetan galdu dugu hori. Eta nire ustez hizkuntzaren memoria zuzen hori, orain dago, historia den bezala, memoria kolektiboarekiko daukagun nire ustez, euskara batua, gramatika, hiztegiak edo hori, baina nire ustez hori da gizarte modernoak eramaten gaitu, laino batean bezala bizitzera, telefonoekin edo hori, eta hor nire ustez euskarak ez dauka aukerarik ez da. Askotan entzun da, atzera begiratu aurrera egiteko. Zer diozu? Hori memoria ez da pasatu iraganeko gauza bat, da presentean egiten den gauza bat, eta memoria daukan jendeak etorkizunen pentsatzen duelako da, hori goratzen du, zerbait borondate bat daukalako, ez da. Nietzschek aipatzen duen, borondatearen memoria, ez da. Borondatearen memoria hori da. Osea, memoria da borondatezko nahi baten zera da. Eta, nire ustez, memoria galtzen duena gero, memoria da identidadea. Osea, ez badaukazu Alzheimer gaixotasunean ikusten da, ez da. Persona batek memoria galtzen duenan, galtzen du edozein proiektu, ja ez dauka proiekturik, eta ez dauka presenterik ere. Ez dauka identidaderik, eta ez da ezer. Azken batean, memoria besterik ez gara, eta herri bezala ere, memoria hori iraganekoa, eta borondate bat, proiektu politiko bat ez badaukagu, politiko izan daiteke erabatekoa edo besteko izan daiteke regionalismo bat, baina proiektu bat behar dugu, bestela ez dugu identidaderik ez da. Lehen aipatu dituzu bi kontzeptu, memoria kolektiborena, eta gainera esan duzu nahiko ahul, zegoela batez orain bai, baina 70. hamarkadan nolabait kutxetik hasten zirela betzen duten duzu hori bai 2010an nire antzeko zerbait pasatu dela, ikusita gazte batzuei gaur egun galdetzen badiezu nori izan zen telesforo muntón ezakitela, edo nori izan zen argala ezakitela, entzule bat, memoria kolektiborren akatz bat edutzen bat egon dela, hori da konzeptu bat. Suposatzen da memoria kolektibo hori ezinbestekoa dela enunziatuetan esaten diren helburuetara heltzeko. Eta gero dago beste konzeptu bat, aipatu duzula holan, utzi duzu bandan, duzu oso importante dela, eta komunikabide bat, aipatu duzu el correo. Ni behin pertsona bati entzun nion aspaldian esanez, Euskal Herria, komunitate bezala, esaten denaz gain batez be dela komunikazio espazio bat, komunikazio komunitate bat. Zelan lotu alda memoria kolektibo hori komunikazio komunitate horrekin eta zer egin diteke, formula magiko ez dago, baina ze urratsak eman ditezke.
A ber, ni ejemplo moduan, nire ustez, gu gaude etengabe, korredoren aldetik, daukagu gu herri zapaldu bada, ez da, ni hobeto ikusi dut, hone zenen kanpoan, nire ustez, Euskal Herria, ni soziologia ikasi nuen, eta soziologiak ikasten, debekatu egin ziguten, debekatu eta oso gaizki ikusita zegoen esatea, Euskal Herria kolonia bazala. Ezta? Zerratik, esaten zuten, ez kolonia zala urgazia egon barzala bitartean. Osa, Afrika eta Amerika eta zirela koloniak. Bueno, Europan zenbat arrezkero, 80an ikasi nuen soziologia, zenbat herrik deskolonizatu dira Europan. Uste dut, estatu berriak direla, 20 edo zenbat edo gehiago. Osea, urgaziaren historia hori da, timo bat ez da. Baina, esan nahi dut gu, bizi genuen Euskaldun izatearen bazterketa hori eta Espainiaren nagusitasuna, eta Frantzen nagusitasuna, eta nahi genuen zientziatik bilatu, dorik unibertsitatean erakusten ziguten, Euskalduna gilipoia batzuk izan ginen, txotxolo batzuk izan ginen, historian zera, karlistak, Sabino Arana, eta gu behartuta sentitu ginen, hori eskerriko egiten, komunismo libertario ez dakizar, eta zerotik hasten. Eta literaturan, ez politikan bakarrik, literaturan ere, jarrera berarekin hasi ginen gu literatura egiten. Bueno, beste guztiet kenduta, osea, 60ko hamarkadatik lehenagoak denak txotxoloetik kapaz batzuk normal idazteko, ezta? Eta hasi zen zerotik. Nik gauza bere ikusten dut, hori nik gero analizatutan irustez hori da kriminalizazio estatalaren ondorio bat. Dauko jende guztia zen segaiztoa diren, zer txotxoloa ziren hauek, ze abade zaleak, ze ez dakizar, eta gu despreziatzen genuen movimendu jeltzailea, Euskaldunen historia guztia, 70ko eta arte. Orain, kriminalizazio bera jasan du etak etorri. Eta zer, nire ustez, momentu honetan dago fenomeno berbera. GKS sortu da, eta GKS nire ustez berriz nahi du historia hasi. Osea, ni bintzat lehitzen ditut testuak, eta nire ustez fenomeno berbera da. Asumitzea eraren batean, orain arteko euskaldun inutil batzuk izan dira eta ez konturatzea, herri txiki bat garela, deno garela beharrezkoak, gauza ondo eginda ere galtzeko ditugula, korrontean oso kontra gabiltzalako, eta orduan, GKS eta hon movimentu bat orain nimintzat ikusten dudana, zero lehitzen dut testua, mutil hauek pentsatzen dute Euskal Herriaren historia hasi dela 2008an, COVID-aren ondoren. Eta nire ustez, hori da gauza natural bat, kontuan hartuta Euskalduna daukagun, gainean daukagun komunikabide sistema guztia. Zer, ipitzen duzu telebista eta han ez dago katalanentzat, katalanek inkorporatu dira kriminalizatuen zera, baina Euskaldun batek ezin du bere ikuspegia esplikatu telebista estatalean. Eta akademia, unibertsitate mailako gauzetan gauza bera da. Eta, jendea komplejatua gara, baratu itzel badaukagulago kontra, ez da. Eta orain bertan ere, gertatu da nire uste gu egin genuena, gure aurrekoak despreziatu. Zentzu orokor batean, nire uste gauza bera gertatzen da. GKS, gazteen zer hori, eta nire ustez ez dago eztabaida bat hor, gero eztabaida gune bat hori kontrastatzeko eta hitz egiteko hori da medioetatik jaso duten nire ustez kondena kriminalizazio baten
kriminalizazio baten ondorio bat, ezta? Edo orduan, horren kontra zerren behar duen, ustez, munduko herri txiki guztiak, ustez, Euskaldunak daukagu ispilua, beste munduko herri txikietan, ezautu ditut beste. Bai, duan. Nire ustez, ez da Euskaldunei bakarri pasatzen zaien gauza bat, nik ikusi dute fenomeno hori, herri kolonizatu guztietan, da gertatzen dira fenomeno oso fuerteak, maila guztietan, nire ustez, orokorrean esate baino igual hobeto dago konkretatzea. Ejemplo bat ipiniko dizuet, nire ustez, hizkuntzan gertatzen ari dena orain adibidez, ezta? Menekin dugu hizkuntza bat, jende hitz egin du. Nire semea tortzen da etxera, eta bera ez da hemen jaioa eta hori, baina euskaraz hasten denean hitz egiten du koman arte euskaraz hasten da, koman erdera pasatzen da, telebistan entzun duen esaldi bat esaten du, koma egiten du euskainolez, ez da. Osea, esaera bat euskaraz egiteko inkapasa da, ez da. Eta inoiz esan dut, Mikel, urduri jartzen hauzu, ez dakiz ze hizkuntzatan ari zaren hitz egiten euskaraz, ala erderaz. Baina ezken nire laguneko lan egiten da bide, eta... baina... Bai? Aurrak handiko etu igorri, Ez, generalizatu da orain, euskeraz egin beharra, perpausa batean, koman arte euskeraz, gero zera, euskera bat guztiz erderazko zati egin. Eta hori, esate bateko, ez da hori gauza. Hori generalizatu egin da, eta nahi konturatzen naiz, irratian entzuten dut horrela hitz egiten, telebistan ikusten dut horrela hitz egiten, baina nire ustez interesgarri ez da hori gertatzea. Da esplikazioa. Ez hemen, esaten dioanean, esaten dit, zerratik ez duen horrela hitz egiteko, laguneko hitz egiten dutela, eta esaten dut, zerratik hitz egin behar duzu horrela. Eta beraz, hori da nire askatasuna, ezta? Eta hori askatasuna dela, bakoitzak hitz egin dezakela, nahi duen moduan, ezta? Baina nire ustez ekibukarzio hor dago. Noiztik hola hitz egitea da libertade bat. Horrela hitz egiten dugu, daramagula egon garelako kolonizatuta, mende ez dakizen bat, 40 urte Frankorekin euskaraz egitea debekatuta zegoen, eskolatu digute, eta gaur egun telefonora hartzen baduzu telefono bat, euskarazko leku webgune bat topatzea oso zaila da, erderaz daukazu guztia, eta orduan ez da libertaderik inondik hori. Dago prekariedade itzel bat euskararen aldetik, espainolaren dominazio sistema erraldoi bat daukagu, eta orduan libertadea non dago. Libertade bakarra da, erderaz egiteko obligazioa,
konstituzioan idatzita dago, eta hori generalizatuta dago, euskeraz egita, eta presentatzea maila guztietan euskera arazo bat bezala, zailtasun bat bezala, eta traba bat bezala. Hori da dagoena, orduan libertadez dago. Eta horrela hitz egitea da kolonizazio egitura baten sintoma evidentea. Euskal Herrian gertatzen da orain, eta deitzen zen, Arafran deitzen zen Marrokoz kolonizatuta zegoenean frantsesekin, gauza bera gertatzen zen, arabe eta frantsesaren artean, herri kolonizatu guztietan gertatu den fenomeno linguistikoa da. Eta hori bezala, harine esaerak erdera sartzearena esaeren barruan, hori bezala gertatzen da, hizkuntzan gertatzen dira horrelako, ez da izen mazin gauza, eta politikan askoaz gehiago, eta hori, eta nire ustez, hori da gu daukagun kontestua. Kontestu horretan, zer egin dezakegu euskalduna, alduguna, eta ulertu da, bakoitzak aldauen egiten dauela. Eta baina nire ustez, egin dezakun gauzetako bat, nire ustez, adibidez niretzat ikuspegi abertzaletik korre erostea, edo sistema pentsatzea da, bizigaren komunikazio sisteman, sistema neutroa dela, niretzat dela gauza komikoa, ezta? Eta nire ustez itzelesko kontraesana da, hemen, orain hauteskundeak dira, eta PNV gire basiko du, bigarrena Bildu, eta hirugarren PSOE, eta horiek hiruren artean egingo dituzte botoen 90%, eta nire ustez absurdoa da, jende guzti horrek, edo, periodiko irakurriena askoatik ekorri izatea, ze periodiko frankista bada. Eta iruditzen zait oso fuertea sistema komunikatu, zer egin dezakizet arazo ditugu, adibidez, nire ustez dauzkagu arazo pilo bat, eta bata da, Euskal Herria, gauza bat esplikatu nahi dut, nire ustez memoriarekin zer ikusia daukan hemen. Mundu guztiak esaten du, telebistan ari direten gabe esaten, da Frantzian eberdin, egonez, Baionan aurreko astean eta eberdin. Telebiste pintzen duzu, telebistak atek guztiak, dira guztiak, nengoen hotelean ziren frantsesez. Da, ari ziren etengabitze egiten pluralismoaz eta multikulturalismoaz eta hori. Eta dena zan frantsesez. Eta Espainian, polita deitzeita multikulturalidad, pluralismo eta hori, baina dena espainolez da. Pintzen duzu hemen telebistan, ez dago kate bat nire etxametzat, ez dago kate bat inglesez, ez dago frantsesez, da bizigara Frantziatik 1 kilometrotara, ez dago alemanez, ez dago katalanez, ez dago gallegos, dena da espainolez. Orduan, espainolen unibertsitaltasuna hori da, mundu guztia, baina espainolez. Osea, multikulturalismoa edo aniztasun linguistikoa bentsa, zero. Eta Frantzian berdina da, frantzesarekin. Eta orduan, euskaldunak gara sinisten dugun bakarra multikulturalismoa eta zera eta hori ez da. Eta nire ustez daukagu arazo bat, beste arazo bat daukaguna da, lehen, geneukan komunidade bat. Osa, nire gaztean nintzenean, zentro estremeñoaren gainien bizi nintzen, baina estremeñoak inmigranteak ziren, etortzen ziren, etorri berriak, baina elkarrekin bizi ginen, taberna joaten ginen, elkarrekin bizi ginen, zegoen komunidade bat, eta euskeraz edo erderaz, baina, bizi ginen komunidade batean. Nik hori, oraingo gizartean, hori galdu egin da. Eta hemen dago komunidade euskaldun bat, euskeraz egiten jarraitzen dagoena, minoria dena Euskal Herrian oso minoritarioa,
Eta gero daude beste kultura pilo bat, marroki pilo bat da. Eta jende hori ez dago inolako integraziorik eta ez dago kultura komun bat. Espada, goi mailan, estatuak egitura politikoen bidez eta komunikabide handien bidez ematen duena telebistat hori. Eta hori guztiz espainola da, ez? Ordan, adibidez, konbokatzen da hau, ez da? Hemen onatorri garen guztiak, euskalduna gara bakarrik, eta gizarte zati handi bat kanpoan gelditzen da, eta bizi da hemen, baina ez dakit, nik kebab baten gainean bizi naiz orain, eta pakistani horiek nire ustez bizi dira Pakistaneko provintzia batean. Lehen, komunidade bat sortzen zen berehala, ezta? Komunidade bat sortzen zen, da igual komunidade kultura diferentea, baina nazten zen, edo bazegoen kultura komunikazio bat. Zuk aipatu duzun idea hori, da komunikazio komun esparru bat sortzearen aldeko idea bada, ezta? Baina orain zer ikusten dut, akto kultural bat antolatzen da Bilbon adibidez, eta segun norena den, ematen du beste ez dutela bat ere zer ikusirik horrekin, ezta? Zu Bilbon antolatzen baduzu ekintza kultural bat, eta hori joaten da jente oso mota berezi bat, ez? Eta beste batera guztiz diferente bat, eta orduan Euskal Herrian nik ez dut ikusten kultura konpartitu bat, ezta? Da ikusten dut euskaldun minoria bat, ezta? Eta orduan euskaldun politikan badago ez dakit zer dagoen, baina kulturara hori ez da pasatzen. Eta nire ustez desfase handia dago politika, abertzale politika mailan lortu dute aurrerapen handi bat, baina kultura mailan hori ez da zabaldu. Eta kulturan daude sekta pilo bat, euskaldunak sekta bat gara. Sekta minoritario bat, horretzen dira. Eta ikusten dut, euskaldun zerrin behar du, saiatu rekuperatzen, deskolonizatzen, oso kolonizatua gara zentzu askotan, eta gero kultura euskalduna ez dakit zela, baina zabaltzen gizarte osora, ez da. Adibidez, igual gauza inkorrekto bat esango du, baina orain gauza kultural gehiena euskeraz egiten dira. Neuste Euskal Herrian behar dugu erderaz erdaldunei proposatzeko kultura komun bat behar da erderaz ere egin. Azken galdera bat badago, bestela gaurko memoria eguna onartzen izan dugu, plan asko dagoz, txokoak, afariek, karta partidak eta partidua. Orduan ez dakit, bat ematek azken galderaren bat? Bai? Independentzia konponduko zituen arazoiek? Independentzia konponduko zituen arazoiek? Ez dakit, nire uste gauza diferentea dira. Joera daukagu, Euskal Herrian beti egon da joera, soluzio, arazo bakarra baliz bezala. Analizatzeko gauzak, eta orduan antzinako sasoien berligioa zen problema guztien soluzio, ez da, 19. mendean etori. Momentu batean, abertzaletasuna, Sabinarentzat, abertzaletasuna, beste momentu komunismoa, batzuk pentsatute komunismoa, eta ja horre soluzionatzen duela problema. Nik bi herrialde sozialistetan bizi izan naiz, eta ikusi dut
komunismoak ez duela ezer soluzionatzen. Ze problemak, persona dituen problemak asko eta oso diferentea dira. Euskaldunek ez daukagu problema bat, daukagu problema pilo bat. Nire ustez, independentziak soluzionatuko luke problema bat, eta da demokraziarena. Ze Euskaldunek esaten duguna, edo nahi duguna, ez dauka representazio politikorik. Eta iparraldeko jendeak esaten duena galtzen da Frantzia deitzen den monstru horretan. Eta Euskaldunak Espainian gara poblazioaren 5%. Eta minoria absoluto bat gara eta guk nahi duguna ez dago representatuta. Orduan ikuspegi demokraziaren ikuspegitik, nire ustez independentzia, osea edozein representazio politikoa beti gora eraikitzea, osea Euskaldunak edukitzea autonomia esateko eta federatzea besteekin, baina beti gora, Euskaldunak edukitzea borondate rekonozitu hori, arazo demokratiko bada. Eta horrela niretzat, independentzia lotuta dago demokraziaren konzeptuarekin. Baina nire ustez, problema diferentea da hizkuntzarena. Hizkuntzarekin daukagu itzelezko problema, ze galdu dugu monolinguismoa, osea, poblazio monolingue bat eta espazio euskaldunak galdu ziren, 20. mendean, eta denontzat, euskara da bigarren hizkuntza bat, ia denontzat. Eta daukagu itzelezko arazo horri buelta emateko. Hori euskaldunen artean. Gero daukagu beste problema handiago bat, eta da Euskal Herriko poblazioaren maioria erdaldu mutza dela, ez duela euskararekin erlaziorik. Baina nire ustez, demokrazia, da niretzat demokrazia independentzia da, independentzia edo autonomia berdin zait, baina euskaldunen erabakimena demokraziaren idearekin dago lotuta, euskararen problema beste diferente bada, oso diferentea, eta beste problema pilo bat daukagu euskaldun moduan. Momentu honetan daude, ezautzen dituzue, 1000 problema daukagu personalki eta jende, problema asko daude. Eta nire ustez, normalki burruka ideologikoetan adibidez komunismoak proposatu dituen dena soluzionatuko du iraultza sozialista batek, nire bizitzan ikusi dut, ez dela horrela. Simplemente ez da horrela. Soluzionatzen ditu propiedade problema batzuk momentu batean, sortzen ditu beste batzuk. Eta nire ustez problema guztietan eukin behar da, nire metza ikusten ditut arazo diferente moduan, ezta? Independentziak ez du soluzionatzen euskararen problema inondik ere ez. Euskararen problemak ez luke, nire ustez analizatu behar dira banan eta harremanean daude bat bestearekin ere bai. Euskal Herri independiente batek eleuke eukingo sistema judizial bat kontra adibidez. Euskal Independentek kenduko lituzke traba batzuk, baina luke soluzionatuko dena. Kolonia be frasko txikitan etortzen danez, gorkoz neko Josebagaz, eta neko baita be memoriako egunegaz. Eskerrik asko guztioi, ekitaldi desberdinetan parte hartu duzuelako, eta urrun urtean, badakizu apilean 6an, hor bueltan, akuko dugu beste hitzordu bat. Beste barik, eskerrik asko eta aleziketik base dira.